Kaixo denoi! Bueno, aurten dakizutenez, egoera berezi bat daukagu, eta orduan sartzeko eta barrutik mugitzeko ibilbideak aldatu ditugu, eta bideo bat grabatuko dizuet erakusteko nola mugitu behar geran, bale? Nola mugitu behar geran, sarrera honetatik dala parkingeko sarrera, bale? Este año, como es un año un poquito especial, hemos cambiado toda la forma de entrar y de movernos por dentro y os estoy haciendo un vídeo. Y estas son, os voy a enseñar las aulas a las que accedemos desde la entrada del parking. Vale, hemen daukagu liburutegia eta hemen kafetegia. Baina aurten kafetegia itxita egongo da. Eta gero lurrean dauzkagu geziak, bale? Ikusten dituzutenez. Juteko eta bueltatzeko. Gero hemen eskubitik edukiko genuke, patio bat eta gimnasia egiteko aretoa. Eta hemen ja igotzeko eskailerak. Bale, iritsi gara bigarrengo solairura, hemos llegado a la segunda planta. Eta orduan, hemen ezkerrean, aquí a la izquierda, 200 gela, ¿vale? El aula 200. Continuamos por el pasillo. Vale, continuamos por el pasillo, jarraitzen dugu hemendik. Eta hemen pixka bat aurrerago, ezkutatuta ere, aquí escondidita también, tenemos el aula 207. Vale, 207garrengo gela. Vale, hau da hirugarrengo solairua. Eta hemen, gela desente dauzkagu, bale? Orduan, hemen ezkerrean, aquí a la izquierda, ezkutatuta dauzkagu 301, 302, 3 eta 4. 301, 2, 3 y 4, ¿vale? Están escondidas y están aquí las 4. Eta gero, pixka bat aurrerago. Eta ezkerrean, girando a la izquierda, la 305, y aquí a la derecha, la 6 y la 7, ¿vale? Que suelen ser las de bachillerato. 6, zazpi eta bost. Eta gero ikusten dituzutenez, hemen dauzkagu komunak, eta komun guztiak seinalizatuta daude, ¿vale? Este año, todos los baños van a estar señalizados y qué alumnos de qué aulas van a tener que utilizar cada baño. Vale, eta gero hemen, ezkerrean, 308 eta 309 hor pixka bat aurrerago, vale? La 308 y la 309. Y ahora vamos a la cuarta planta. Vale, eta azkenik, azkeneko solairua, laugarrengoa, la última planta, la cuarta. Y aquí tenemos, las aulas que os voy a indicar ahora, ¿vale? Vale, hemen aurrean, ezkerrean, 402 eta 403. 404, 405, 406 eta zazpi, vale? 406, 7, 5, 4, 2 y 3. Y luego lo mismo, los baños, estos son los baños, ¿vale? El de chicos y el de chicas.